Erabakitzeko eskubidearen alde, gure esku dago herri dinamikek lan asko egin dute azken urteotan. Orain baina, dinamika horiek hausnarketa fasean daude. Prozesu horretan barneratuta egindakoaz eta egin behar denaz eztabaidatzen ari dira. Hori guztia eta gehiago datozen urteetan erabakitzeko eskubideak gauzatzeko. Gure esku dagoren azken helburua amets bat izatetik errealitate bat izateko bidean dago. Esku dago da herri mugimendu bat. Euskal Herriek erabakitzeko eskubidea edukitzie aldarrikatzen daben herritzar talde batek osatzen dabena. Gure esku dago gizarte dinamika bata, sortu zena 2013an. Azken batean da erabakitzeko eskubidean alde herrian sortu dan dinamika bat. Zeo zer baldin bada da dinamika herritar bat. Batu zeidean RCR hasi ziren sortzen taldeak eta bueno, ni hemen 2014 urtarrilean izan hitzaldi baten ezagutu neban, gusta jaten ideia, esan kontu politika kontu bat, nahiz eta erabakitze eskubide agenda politikoen sartzen dagoen, esan ezagutzen genuen partiduen hortik ez kanpora dana. Eta bat ez beha, oinarritzen dana aniztasuna eta elkarlanean hori izan hitzate erakargarrizen eibana. Azken batean bilatzen dana da pluralidadia, herrian dauden ataldanak ordezkatuta egotia. Baina aldanik eta parte hartze haundixen euki behar da bela. Eta hori da bere oinarrizetako bat. Dinamika hori sortu zen 2014an gure herrizen, Markinaz hemenen esate baterako, eta beste herri batzuetan pizkataren txoa, eta argi dauena da dukezela hiru enbor edo hiru ez dakit zutabe edo, ez da? Herritarren garaia da. Herriak sortu du. Eta azken baten erabakitzeko eskubide deukegu beste edozein herrik deuken moduen. Eta herriak mugitu behar duela erabakitzeko eskubide hori gauzatu dadin. Trikun, hasieran etzion ezer eta orduan hasi ginen talde bat elkartzen pixka bat jakinda eta entzunda kanpotik eta gure esku dago dinamika hori martxan hasi zala. Eta hola, elkartu ginean 10-12 bat lagun, eta bueno, pentsatu genuen, lehenengo dinamika aurkezteko, horrelako aurkezpen txikitsu bat eitia, abertzama jende inguratzen zen. Eta gero hortik urrengo pauso eman genuen, ingenien dei, alderdi politikuai, gizarte erakundiai, baita ere hauek sindikatuai, eta hola, deitu genion, jende gehioi parte hartzeko eta hor izan zen, aurkezpen orokorra hau bat, eta atea genuen argazki bat azken batean izan zena, Mutriku ere gure esku dago dinamikan barruan zeola, eta hori. Hasi ginen, 2014ko urtarrilean 5an, eta orduan, aprobetxatu genuen hori, dinamikie gure esku dago taldie, lantaldie edo, jentian aurrien agertzeko aportxu bat, ez? Martixen uste osala, egin zen Kalamendin, eskualde mailako ekitaldi oso politxe, isi-isi aixiek erun gindu zen, baina bueno, oso politxe izin zen, eta inzana zen kartulina batzuekin eta esku erraldoi bat irudikatu. Eta gero, urrengo pausua izan zen, baina Durango Iruña lotu bihartzun gizakate hortan, guk ere parte hartzia. 2014an izan gizakatea, Durango eta Iruña batuan gizakatea, hori izan zen, usteot, irtera punto bat, baina bai, klimaz bat maura, urtin zihar prestatzen honen zein ekin zain zain bideratu zen hor zentia, egun da hogeita piku kilometro horrek bat zentez beteteko. Ikusi zen, zentetza pilu bat duzala eta momentu nintzatu zonki garrizea eta osgarrizea izan zen. Esate baterako guazi ginen ilusinio itzelaz, eta hasieran esan ikusten jenti mobiti batzen zanik edo mobitzen zanik horretan, eta lortu genuen itzelesko arrakasti herri maian, guretzako izan zen itzela, 10 autobus handi betetie, ilusinoz gainezka danok, eta gainera, bueno, berton tokau jakun, Elorrixon, eta urte ban, fenomeno. Izen zen, gozada bat, eta puntu oso importantia da nontzako.
Gero urte horretan, 2014an, Zurriolako hondartzan Donostin, mosaiko erraldoi bat. Hor, Kosta Joakun asko herritarrak mobitzie, eta kuadria txiki bajun ginen egiz esan, baina bertan sentidu gendune eta bizi izan gendune, izen zen itzela. Osa oso posgarrexe, ikusi zelan plastiko zati batzuekin, datarkin batzuekin hilikenen egin gauza politxe, emozionanti izen zen, eta bai oso apuntetako modukue. Urrengo erronka zen, oialak eitxia, eta orduan, bajun ginen kuadrilak apiska bat bilatzea, baita ere, kirol taldeeta, eskoleeta, berdiner berriz ere sindikatuta, alderdietara, jogen itxun ate asko, eta orduan, ate asko hietan danak erantzun ziguten, eta lortu genuen, sortzireun bat lagunek parte hartzia oial hoietan bakoitzak bere atxikimendua emanaz, erabakitzeko eskubideen alde. Jogun ginean Donostira, eta Donostin izan zen, egun haundi hori. Oialak banatu, jentien mezuaz osatu oial horrekin hauste estontzizak osatu, ez? Ekintza horretan, izan zen, hiriburuetan estadizuak beteteko, zin hor gora berak, bete bazirin, ez bazirin, bete. Benitzat, goizian izan ekintzia bilon guri bizkaitzarretok ajakuna, egokitzu ajakuna, han erraizo inguruan bebai, itzat oso politzat unkigarrizia izan zen. Egun da berda marmila pertsonatik, gizakatetik, aurrera, gitzio bajonazo bat egun zen, baina, bueno, nintzo, gitzika, egon errikontzultak hasi zen nian, zeia aurten, erabakitze eskubideen ariketak gauzatzen doiaz, bebai animaten joan garrila. Gatsa zen, azaltzi ezer zen oiala, zer simbolizatzen zen oial baten, zeo zer pintxaute, zeo zer idatzitxe, eta jentia igual Kosta Joakun geixa. Baina azkenien gu behintzet pozik geratu ginen. Gero herri mailan behun gara horretara, ekitalditara, berotzeko jentia egun gara pausu txikinek ematen, eta aprobetxau gendun bebai, Eskoziako galdeketi esalata, herri mailan engendun ekimen zerbezien ingurun da Eskozian ingurun ekimen txikiren bat. Erantzune, erritxarrak, azieratik nahiku erritxar asko inguratu jaku eta ekimen handi horretara jentin partizipazin hori beste erritxe eskualdin konparazin ikusteot porcentaje ona jungarile eta talde desenti biligarile. Egiz esan, 2015ko udazken osuen, gure esku dago egonda Euskal Herri mailan, baina herriko taldietan hausnarketa prozesu baten sartute. Estruktura bat edo egitura bat apurtxu bat finkatu. Eta guain dator ondorengo partia, eta, klaro, hau izango da, urte honetako dakaun erronka, eta izango da, erabakitzeko eskubide hori gauzatzia. Baina, pixka bat oain arte izan dena katarsi modura edo, gure indarren adierazpen modura izan biharrenean, pixka bat bakoitzak barneratu zer dan erabakitzeko eskubidea eta bakoitzak indarraein barrutik erabakitzeko eskubide hori gauzatu dadin. Batez ere aurten hori kontzientziatze, piste, esnatze, maila hori lortu behar deu. Jentia pizkatxo bat gai honen inguruen informau, sensibilizau, eta bueno, egunen baten leltzen bada eskubide hori erabilializiteko aukera, jentie preste egoteko. Herri bakoitza bere adierazpena egin behar dau. Eta izpastarrek bere adierazpena galdeketi eitxe izango da. Hori da gure adierazpena horten. Eta hor batzen dugu zen sinadurak eta autoestontzire urbiltzen dizen erritxarrakin, horrek bermatuko dau gure adierazpena. Galdeketa egunea jarrerik egonik, talde sustatzaile bat bai, antolatute dau, bereziki galdeketa egune antolatzen juntaizen, ez da? Nahiko genduke bai, barriko jente gizabana helduta, ia gai bagara, ez da, herri mailan edo eskubalde mailan edo geupe beste herri batzun maura jalortzen modu, herri kontsulta bat plantea, eta gero, 2018ko elmuga horretan kontsulta horokor bat lortzen duen etxia. Danon hau estasuna bat ez. Pendiente geratu zen, gabonetan, gabon zarregunin geunken
ba, ele harti bai osuen praktikamente eta ekintza oso poli bat programaute, zan kriseioen ekintzie. Erabaki da asteburu bat aukeratzie eta holan ziurtatzen da aseguruek eta gauza guztiek ondo egingo direla. Martxoan 11, 12, 13 asteburu horretarako. Leartibai mailan 11an baresekuen eitzie eta badakigu beste herri batzupe inguruen eingo dabena egun horretan eta gu beintzet 11an arratsaldeko iluntzeko 7:30etan alkartuko gara zelaixen. Martxoan 11an arratsaldeko 8:00etan Abadin Mollan egok kriseluen ekimena. Martxoan 11an arratsaldeko 7:30etan Goiko plaza konbokatzen dugu gure esku dagoen alde eta erabakitzeko eskubidean alde daon jende guztia. Hor elkartuko gea, hartuko dugu argilla, kandelak hartuko ditugu, eta etorriko gea Beko plaza. Eta Beko plazan egingo dugu, ba, erabakitzeko eskubidean nun erakusten da, botua emanaz ez da. Bueno, ba, azken batean egingo duguna da argillakin osatu hautesontzi bat eta nun gaude Euskal Herrian? Ba, gure eremua, lurralde eremua. Euskal Herrian nahi deuna da erabakitzeko eskubidea gauzatu. Eta piztuko deu, ba, hori txinpartatxo txiki horrekin, martxuan 11an. Argi bat zeruratu edo gora bialdu gure esperantzie, ilusinoie, eta koloretzue gainera, eta kolore horrek, kriseio edi kolore diferentietakuek, eta horre anistasune apurtxu bat irudikatzeko ez, islatzeko parte hartzen dugune proiektu honetan garela oso diferentiek, baina bakotxan iritzize pa respetatu enbier dila. Eta gero, ekainien, ingo diren, ez lehen zandu da moduen, Diman eta Ipasterren, ba horror Ipasterren eitzen dan egunerako, ba eskualde mailan edo geuk edo, bebai zehaztu barik ekintzaren bat, jo ba eurei indarra emoteko eta animue eta zorizonak. Lortu da belako aurten ja ba pauso handi hori emotie. Oztopoek eta eragozpenak eta be, hainbataz. Ba iguel, arrisku handize dauela jentie desmotibetako. Arrezku nahuzetak guztot, ba, igual, bizkat jentia desanimata edo zetabelako ikusten gauza garbi, ba, ez parte hartzina eta bizkat bertan bera iztia, ez bizkat igual desinflata geratzia, ez? Baina, bueno, nahiko genduke, ba, hori zatia, da ez naztatia mesuak. Guk bakarren nahi duguna da, erabakitze eskubidea, herri honek errekonozitzia eta gauzatzia. Oztopuk eta arriskuk egon lehik ez alderdi bizetatik, alderdi batetik orokorrien, gobernuek eukilek ezen horre desiuek edo, bueno, hau gelitzeko eta atzera botatzeko. Beste arrisku bat izan lehik, bueno, independentzia hitze eta kontzeptu eta beste alde batetik erabakitzeko eskubidie kontzeptu hori nahaztu itxen diz eta horre ritxarrak eskatxoa sortzen jake, bueno, zalantzak edo hor badago retizentzia punto bat, ez? Barri mainan oztoporik ez, nahi jote zan nahiku bateratut ibili gara oztopu baino gehiago lana esango nik dala konsientzia zinioina, ez da? Espada helburu bat finkatzen eta espada ikusten nonora goiezela eta horre badeukela helmuga bat edo badeukela meta bat, ba jentietzen da desmotibau. Eta beste batetik, zailtasune dukeguz itzelak ba jente baten gana aiegetako. Eta nik ez dut uste da nik erabakitze eskubidean kontra dauzelako edo horretan sinisten ez tabelako. Ez tabelako ikusten egin garrixe, edo ez tabelako ikusten honekin inorago izenik, edo azken baten erabakitze eskubidea da pertsona batek sortzen denetik, jaixotzen denetik deuken eskubidea eta bete beharra. Nik ez dut uste inok ukatu leikenik. Ez gai esaten independentzia bai edo ez, ez. Erabakitzeko eskubidea. Erabakitzeko eskubideen alde, edo nor egon liteke, edo nor. Aurrak azken batean, ez du eskatzen hori baino. Zein ez da o erabakitzeko eskubideen alde ez da? Independentzian aurka daun jendiak ere, erabakitzeko eskubideen alde baldin badao, talde honetan egon bihar du, eta adierazpen hortan egon bihar du. Eskatzeko bere eskubidea, independentziai, baietz esateko bezala esen, ezetz esateko ere. Azken batean, gure eskudagoko kide, nahi duen guztia izan liteke. Eozein erakundetan ere, eta eozein ekintzetan ere, eta gauza gehitzen dianean, sortzen dira gastu batzuk. Eta gastu horiei aurre itxeko, baina arte,
salmentak egiten ibiligea, eta aurrerantzian ere jarraituko dugu, bakamistak saltzen, ekintzak egiten, pañuloak saltzen, oiedanak, baina horrez, horrekin bakarrik ez da jatzen gastu guztiak estaltzea. Egin dana da, erakunde, gure esku dago erakunde bat bihurtu, eta horrek nahi duna da, nunbaitetik finantziatu behar du. Eta zer da finantziazioa? Ba, erabakitzeko eskubidean alde, eta gaudenok, eta sinisten degunok, hori aurrea eraman behar dela, ez da izango eternidade bateako erakunde bat. Erakunde honek kaduzidadia izango du. Hemendik hiru urtea, lau urtea, erakunde hau amaitu ingo da. Beraz, bazkide eiten danak, ba, eskatuko zaio laguntza bat, hilian 5 €, 12 hilabetean, bai? Ba, izango liakenak urtean 60 €. Ba, hoi momentun gure esku dagoenren erronka bat, da saretzie, jendie saretzie, eta jentiek bazkide papera behartzie. Baten batek, ba, nahi jodula diru laguntza bat eman, bueno, ba, kontu korronteko zenbaki bat egongo da, ba, urtean behin edo behai ondo iruditzen zakonean diru aportazio bat eitzeko, eta aukera hori ere zabalik dago. Esaten dut, laguntzeko borondatia dakanak aukera bat baino gehiago eukiko ditu. Badakizue, egin bazkide, izan saretu. Egin bazkide, izan saretu. Egin bazkide eta izan saretu. Egin bazkide, izan saretu. Egin bazkide, izan saretu. Gure hurrengo erronki da galdeketi etxi herri mailan, ezta? Ja aurretik herri batzuk egon diz horretan, hori bideo hori zabaldute dau, eskaintza apur bat zabaldu gendun herri mailan, oneritzi zeukioan hori etxeko, eta ekainien izango litzak helburue ba, hori burutzi, ez da? Harik eta demokratiko bat da, eta nahi dugune ba, erabakitzeko eskubidie ba, normaltasunez hartu da izen jentik, ez da? Baina lotesli ez izeti, ba, ez da una izen ez da benik ezetako balezio, ez da? Erritxarra zer nahi da ben jakitzeko balezioko da, orduan, lehenengo pausu modun eta gero egin leke dizen ariketa edo galdeketa lotesli eltara begire, ba, oinarrizko pausu bat modun ikusten du nire guentzat. Lorpen handi jena izango litzake Euskal Herriak, ba, bueno, eltzi momento bat, era lotesle baten, erritxarrak aukeratzeko zer erritzen nahi da benbizi. Azken lorpena edo elmugi edo meta edo izango litzateke erabakitze eskubide gauzatzie. Hau da, bosketa hori planteatu errixen eta jentiek bere iritzize emotie. Alde edo kontra, baina emotie hau da, erabakitzeko eskubide hori gauzatu. Euki aukera hori. Hori da lorpen haundixena dudabarik prozesu honetan. Botu emateko eskubide hori gauzatzia, hori da importantia. Eta hori epe labur batian lortu behar dugu Euskal Herri osuan gauzatzia. Izan dadila, erreferendun bat esateko, guk izan nahi dugu, hau, adierazpenetik hasi, eta gero, urrengo pausua izango da, ba hori, erreferendun maitxia, botu ematia, eta bakoitzak bere iritzia azaltzea. Azken helburua da lorpen handien izango zen hau, ba, Euskal Herri mailan ba, konsulta bat lortzea, ez? Ze harreman nahi duen euki estatuaz, o zer nahi duen geure buruaz politikoki edo 3 milioi erdiko eremu geografiko honetan zelan antolatu nahi duen horren kontura danok adostu duen galdera bat ez erantzun emotu. Hori izango ditzate, gero hortik aurrera ze pasako den bakotxa beren amenda itzen zeme alaba gara, orduan, ba, ikusiko segartatu litzu, baina nintzat, jaro, neu pertsonalki, nik konsulta hori ikusten bada eta etzen bada da gauzatzen bada, hori izango zen lorpenik handizena eta horretan gabiltzaz da hori da gure asmu bat, da hori da eskura, abian ipinidan eskura prozesu honen azken mugarri da eta helmuga. Yeah.